Nire launak udaberrin hasi zian dantzan, nik orduntxe koruan neon. Eta ja korua utzi eta esan nuen, zerbait din behar dut, eta orduan apuntatu nintzen dantzan. Eta justo garai hartan, bere pasazian helduen dantzataldea, zan kurtsilloa, baile jogin. Eta bere ja taldea pasazian, baina nire esan zian, osea, zu ezintzea pasa. Orduan, egun beharko zea hemen dantzan, dando el callo, antes de... Eta orduan, baile jokin hasi nintzen, kurtsillo bezala urte batzuk pasa, eta gero ja helduen taldea pasa nintzen. Nik orduan euskaraz intziten nuen, baina asko intziten taldean sartzea hobetzeko nire euskara bai. Nik jendeakin euskaraz intziten nuen. Ze gaur egun ikusten zuen imposiblea bezala, ez dakit nola irondu duen hainbeste urte. Jantzian arduraduna izan nintzen urte pila batetan, eta lan asko egin duen bai. Jute ginean Ramonekin hitz egitea, eta erakuste zigun nola egin, batzuk guk egite genitun, beste batzuk kanpon egite zituzten. Ramonekin zizkigun jantzi batzuk, gero Nagoren ama Jostuna Zalare beste batzuk intzizkigun, beste batzuk gukin genitun, lan asko. Ontsaiatzen guk jute ginean astean 2 aldiz. Asteazkena eta ostirala. Eta gero aparte kurtsillok ematen ditun. Orduan, astetik 3-4 egun, entzaiatzen pasatzen duen. Hasieran, umei ematen nien, eta gero hasi zen udazkenako taldea sortu zen, helduen kurtsilloak, eta nik ematen dituen helduen kurtsilloa, eta guaindikan talde politia sortu genuen, eta guaindikan harremana dakagu. Gogatzen naiz asko Irlandataz, igual izan zalako lehenengo bidaia, kanpoa jutea, eta lehenengo kanpoko bidaia, Irlanda, orduan pixkat gogorapen berezia dauzkat bai. Ez, azken finean denak dira importanteak. Ez daukatola bat, bereziki denak. Naiz da urdia izane bai. Jendea asko ezautzezu. Bidai horietan bai ezautzezula jendia, nolakoa da, batez ere hori, jendea ezagutu. Kanpoko jendea eta zure taldeko jendea, hobeto ezagutu. Bai. Publikoan harrera oso nahi izatezan. Nik uste harritu itezian gure dantzataz. Europako dantzat desberdina dira. Denak dira berdintxuk. Nahiz da Irlanda o Alemanin edo Austrian, baina gehien bat berdintxuk dira, baina gureak nahiko desberdinak izatezian da harrera hona izatezuten. Bueno, asko. Kontatu lehizkena, bakarren bat? Baten bat, atea zuen, balkoia hoia eta guzti, loitea, gauian, halako gauzak. Netzako ez, badau jendea, edozein momentuan gaizki pasadura, o lo que sea, baina ni behintzat, dena ona. Naturalki, ateatzen zaizu azkenen, sartzezea hor rueda baten, initezu, eta igual pentsatzezu etzea lagai gauz bat iteko, eta gero kontatzezea, bai. Itezula, baina, nahi gehien bat lagunak, lagun asko. Dakazu mantentzea tradizionala eta gero aparte beste gauz bat. Bazeon jendea gure taldean itezuna gure taldeko dantza tradizionalak eta gero jutezian ibarra o murumendiarazekin jutezian gauzak ikastea, gauza berrikitea da kompatiblek dira, netzago. Jarrai dezala.